Bueno, ariketa honetan ikusiko dugu nola eman pasadak inguru honetan, bai, bi era desberdinetara. Vale, hortarako erabiliko dugu alde batetikan desbasteiz erabili beharrean hemen gomenka izaketeko nahi eta nahi ez kontorna erabili beharraka, orduan kontorna arrastatu ondoren, azaltzen zegonela, gerturatzea bost, urruntzea bostetikan aurrera, sakonera zerrotikan -10, sarrera tangentziala, eta hemen estoka utziko dugu beti bezala bukerarako milimetro bat. Konpensazioa desbaste bat denez ez dugu behar, eta itxiten dugu. Eta sarrera ingo du leku garbi batean, adibidez, puntu honetan. Hortaz, hemen, zuna eginda, dakau, kanpoko aldetikan, hasten gara puntu horretan, bukatzen gara puntu horretan, eta ezkerrerantz goaz. Erreminta hemendikan jungo da, sarrera tangentzienez, eta gero irtengo da hemen baita ere. Previo eta iniciar ematen dugu. Bueno, pasada hau ematen dugu. Oazen ikustea nola gelditzen zaigun. Simulazio egite baldin badugu. Epa. Bueno, ikusten ze, hemen bi piko txiki uzten dizkigula. Vale? Zerren beharko genduke hori kendu ahal izateko? Bueno, aukera desberdina dauzkagu. Bat izan daiteke, bueno, hemen esatea, estoka bat utzi beharrean, gehiago uzten joango naiz. Bai, bersionek ekartzen du aukera bat, hemen esaten da, zema pasada estra eman nahi izkio da. Bueno, nik eman nahi diot beste pasada bat gehiago, eta automatikoki atatzen zait estra pasada. Eta hemen jartzen diot, adibidez, 8 mm kanpoago. Orduan, emango du, alde batetikan, bukarako pasada aurrekoa hemen milimetratu utziz, eta beste bat 8 mm kanpoago. Zer ematen digu, 8 mm kanpoago ikusiko dugu, garbitzen digun hemengoa. Orduan, jartzen gara, eta simulatengo dugu. Bueno, ikusi dugu, garbitu digula. Baina, karo, hemen pasa txikia, hor txikia, bueno, oso gutxi ematen du, igual, nagusiak ikuste baldimo, enkargatu ikuste baldimo ditu, hau, denba pasan gabiltzala, kargu hartu ezak. Orduan, ikusiko beste aukera bat, hau egin ahal izateko. Hau ondo dago, segun eta zepizetan, ondo dago, eta baliagarria da. Eta, ikusiko esan da bezala, nola egin beste era batera. Hau botatzen dugu, nahi baldin dugu, hau uzten dugu pasada hemen 0 jarriaz, milimetroak kanpoago eman dauzteko, iniciar, eta tartean ingo dugu beste aukera bat edo bizartu. Vale, oazen aurrera. Importantea prozesua. Lerro batzuk ingo ditugu arratoiarekin. Hortarako, selezionatuta auki behar dugu erreminta, eta geometria aterata, ingo dituguna, izango dira, lerroak, baina arratoiarekin. Eta erreminta ikusten dugu hemen. Hortaz, nik egin dezaket, alde batetikan. Hemen jartzen naiz erdi-erdian, hemen dazkagu kotak, maila horrek esan du milimetro batekoa dela, eta saltoka jungo dela, banaka jungo dela, orduan, hemen jarriko naiz adibidez erdian, x-15. Eta hi, zein bakia borre bilduaz, -15, pixka bera xuguten naiz, hor nago. Eta ematen dut klik. Eta baina aurreak ajuten naiz. Eta lerro bat iten nahi dinez. I-1, I0. Bueno, I0 aino junda garbituko dit? Bueno, bagian bai. Bueno, baina gehiago esartu nahiteke. Bueno, sartzen joaten naiz. I3, I4, I5 arte. Eta hor klik iten dut. Listo. Eta orain eskape iten dut. Beste antzean, jute baldin manez gehiago egiten, lerroak iten joaten da. Eta baita ere, adibidez, beste movimendu bat nahi dut honeaka, lerroa egiten dit, eta beste bat honeaka. Eta baina azkarrean egin nahi dut hemengoa, bai? Orduan, hemen rapido jartzen diot, eta azkenean hau egiten duena da G0 batean. Gusten zuen marretena nola usten dituen, eta hau izango ditzake G0 baita ere, azkarrean. Mugimenduak egin ditzazket baita ere, arratoiarekin, esanaz, zer diren azkarrak eta zein diren mantzoak. Vale, kintzen dut, eta hemen, egingo nuke, honela sartu adibidez, G batean, lanean, hori izango dute, eta hori G batean izango ditzake. Vale, hau da, bestera bat. Gure kasuan, zein da interesatzen zaiguna? Gelditzea, honekin, lerroa eta puntotxo horrekin, beste gaintzekoa, borratu ingo dut. Bueno, kasu honetan, berri irengo dut. Konetatu inberrakoat bestela, vale? Osa berri irengo dugu.
Ez zergatik. Vale, goazen aurrera. Esan dugu, lerroak, erreminta selekzionatuta, lerroak arratoiarekin. Erdian jartzen gara X iruita 15, erdian nago I-15, eta junaiz I5 arte. Hortxe, pik, eta baina iten dut eskape. Ados? Oan zer ringo duke, hemengo selekzionatu, modifikar, duplicar I, eta simetria bat erabiliko duke, pieza honetan erabili gendu bezala. Simetria zer datzetan, ian, eta ian zenbatea, erdian, 50. Eta ikusteko hemen ingo digu iniziar. Eta hor dazkagu bi movimentuak nahi ditugunak. Zertarko egin du hau dena? Erreminta hogeiko honekin, esateko trajektoria bat egin nahi duela, kontorno bat egin nahi duela, lehengoko sakonera berdinekin, baina, bueno, berdin zait jarri ez jarri hemen sarrera tangentziala eta hemen estoka, zeren egingo duguna izango da erdiz erdi joan, erreminta erditik joango da. Vale? Eta bukatuko du hor, hasten da hemen txuria eta bukatzen da hemen beltza. Eta iniziar ematen diogu. Orduan, egin dugu hemengoa, hau izango litzake arrastatuta hemengoien, hau beraxio, eta berdin egingo dugu, hemen hasi, erditikan eta beraka. Eta iniziar emango digu. Eta hau izango da, bigarren operazioa. Goazen ikustea simulazioa. Orduan, bi movimenturekin bat honela sartuaz, bestela honela sartuaz, eta geho desbaste bat eginaz milimetroa kanpoago, ja arbastatuta dakagu kanpokalde guztia. Oazen bukera itera. Bigarren erreminta hartuko genduke, hemengo bigarren erreminta, berdina kontorno esan da, eta kondizioa berdina dira, kompensazioa erradioaren aktibatuko genduke, eta hemen 0 izango litzake. Eta berdin, lehengo leku berean, sarrera tangentziala, ezkerretik, kanpotik, 0an eta iniziar. Eta hau izango litzake ja, piezaia bukatua. Gelditzen zaizkio zuloak. Zuloak egiteko, goitikako bista, klikatu kanpoan, honako hau bota, selekzionatuko digu puntuak edo borobilak berdin da, eta selekzionatzen ditugun orden berdinean ondoren mekanizatuko ditu. Roka, zuloak, eta kasu honetan erabiliko dugu zulaketa arrunt bat. Bostean gerturatu, bostean, 0an hasten da, eta esaten digu punta hemen jartzen du bezala, -20 arte mekanizatu bat dugula. Mugitu deila erreferentzia planoan R5 honetan, itxi eta iniziar. Eta zuloak egina dauzkagu. Hau izango litzake pieza honen azalpena.